pelikula baten gidoia. Zurekin egin dezakegu, benetan, 34 urteko gazte bat euskalduna, Harvard, Massachusetts, Oxford, horrelako kentzuten dituzu eta ematen du, gaina gustatzen zaizu hip-hop, musika, Marte, NASA, pelikula bat, horixe da motel. Bueno, ez dakit nork gidatuko zuen hori. Ana eta bio. Edo zer horrek ere, bai. Ostras. 20 segundutan zure kurrikuluma, zure hila, zure bizitza osoa egin diguzu errepaso bat, baina Martera 20 segundutan joaterik ez dago. Ez, 3 urte dira, joan eta etorria. Eta horretan nabil lanean orain. 3 urte? Karo, eta imaginatu gizaki baten gorputzean zer nolako inpaktua daukan 3 urte egotea espazioan, ez? Zero gravitatean, oso txarra egia esan. Azteko psikologikoa, azkenean beste 2 pertsonekin joango dira astronauta bakoitzak, eta publikatu genuen artikulu zientifiko bat, NASA eta Stanfordekin batera, eta NASA gonbidatu ninduten Houstonera, eman zidaten sari bat, oso emozionantea izan zen egia esan, bai. Suposatzen da, ezurra galtzen dela. Asko, zenbat? asko. Zenbat? Aurrezan nuena, ezen bat ere berri ona, ia astronauta guztiak bueltatuko dira Martetik osteoporosiarekin. Hau da, kriston poroak sortuko dira ezurretan, eta hori ez da ona, ezur bat apurtzen baduten, misioa kolokan jar daiteke, beraien bizitza ere bai, kolokan jar daiteke, eta bar. Ahuldu egiten dira ezurrak beraz, Asko, ezta? bai. Imaginatu ezuge, hemen lurran, zu bazara kapasa ibiltzeko, korrika egiteko, orduan impultso mekaniko bat sartzen duzu ezurrean, eta ezurra aurrera doa, baina bertan ez.